jantziatenen aber lagunduko alnuno, voluntarioen alnuno oso pozik zatik. Irutu zait oso gauz ona, jendentzako, gehien bat helduntzako, eta hola jende askokin hitzik ez duenak, eta hola pixke bat sozializatzeko eta pixke bat alternatzeko. Bestek ez da bat astean. Orduan oso ondo etortze zaie danai, eta oso pozik ikuste zaie gehienak, oso pozik. Eta bueno, oain arteko esperientzia oso ona da, oso guztua. Ariketa fisiko egiten denean, batek sensazio hobea izaten du berekiko, bere gorputzarekiko eta ingurumenarekiko. Gauza berezia da, nolabaiteko sozializazio bat ematen dela. Elkarrekin egoteko aukera bat dela. Eta horregatik edozeini zuzendua dago. Ibilbide mota asko daude eta bakoitzak aukeratzen du bere egoera fisikoaren arabera bat ala beste. Ibiliten naiz eta gustatzen zait. Hau, jendia esautu, elkarri ikusi, izketatu, eta ondo pasatzen, bai, ondo irutzen zait. Baina danetatik dago, karruan eta bastoiakin eta denakin. Eta ondo irutzen zait. Operaute hona ez da oin hasi naiz, ondi nahiko fresko, baina motxin ertatzen naiz ondik eta median nua eta...
jende asko juten da gaina, eta ondo dago, gustatzen zer, bai. Oso rekorrido politin dago horre, eta beten, hemendik aurrera aldeten duten torpen zintzen. Por mi hija, que me insistió mucho. Hace 1 año y medio que vivo en Hernani y me dijo que era una buena oportunidad de conocer gente o integrarme, y bueno, eso es lo que hice. Y me llevó una sorpresa muy grande porque la gente es de lo más amable y bueno, éramos un grupo pequeño y bien, anduvimos, o sea, nos conocimos bastante. Este año, como te decía, la cantidad de gente que viene, bien, fantástica, muy bien. Hemos hecho unos recorridos preciosos. Hernani es muy bonito, creo que no lo conocía. Y gracias a esto, estoy conociendo un pueblo muy lindo. Oso gustoa, ni pixkat ibiltzea oso ondo etortzen zait. Eta beste jendi ere animatu da jela gehiago ere ibiltzea, porque bueltatxu etezu, geho amaiketako pixkat egin, eta oso ondo. Ego ardile oso ondo pasauta gelditzea. Hastien behin oso ondo da.
ya me alegro que tengáis esa iniciativa y lucharemos por ello. Lasai etortzeko oso gustua sentetuko hiela, oso gustua pasako duela, ez daula inongo zailtasunik eta rato bat ona pasatzea, azten behin beste gaiz da.